Egunon ikusentzule lagunok, Aiako probalekutik ongi etorri neguko Arrierriko finalera. Gaur laugarren jardunaldia da, aurretik 3 izan dira. Gizonezkoetan 22 harri jasotzaile izan ditugu, emakumezkoetan 16 ziren aritzekoak, baina azkenean 15 izan dira Leire Oleak min hartu duelako Bizkaitarra, hala ere Udaberriko Arrierrin izango da. Eta 8 onenak ikusiko ditugu gaur hemen, nola gizonezkoetan, hala emakumezkoetan. Bi harribaldarrak hementxe daude prest, bata 73 kilokoa, emakumezkoena, bestea 122 kilokoa. Leia ederra izango dugulakoan, izan ere, gutxitan ikusten ditugulako, 8 onenak elkarrekin eta plaza berean. Idoia Etxeberria, egunon? Egunon. Ez hori bakarrik. Beldurrak eta baziren hemen harribaldarrarekin moldatuko ote dira, 3 kanporak eta ikusi ditugu, eta moldatu dira, motivazioa bezalakorik ez dago, horretarako. Bai, eta beldurrak entzeko honena jardutia da, ez? Eskaera hori intzama entrenatzeko, ze Arrierri saion ikusi genuen, berde xamartzeola asuntua, ikusi da entrenatu jala, batzui bidea okertu zaie, jasotzea lortu etzuelako, baina gehienian ikusi da esperientzia hori eta pozik eta eskertuta. Gero plazara etortzeko erak ere badaude, batzuk lasai etortzen dira, eta gero kukuak oker jotzen die. Ze gertatu da monumendiaraz gaur pixaketan? Heldu berritan barrez aritu gara, izan ere pixatu egin behar dira, bai harriak eta bai harri jasotzaileak, hasi aurretik, saioaren aurretik, eta Xabat Olaizola pixura igo da, 1 kilo eta 200 gramo pixatu du, eta atzetik Beñat Telleria, 2 aldiz pentsatu gabe, zapatilla, jertxe eta guzti igo da, jeitsi da pixutik, 101 kilo eta 800 gramo pixatu du, eta Xabatik galdetu dio ea zenbat pixatu duen. Arek erantzun dionean gutxiago pixatu duela, berriro ere Beñatek pixura igona izan du, baina lehenengo pixuak bakarrik balio du. Beraz, Xabaten aurretik geratu nahi du. Telleriak gaur beste jasoaldi bat eman barko dio Arribaldarroni. Urrengorako ikasiko du. Urtea asteasun amaitu genuen Harri Handien txapelketarekin, gero Kirol Herriko banakako finala izan zen, eta harri jaso zen 2026 urteko lehen dabiziko emanaldia hause izango da, eta falta den bat ere aipatu nahiko nuke, Paulo Azpiazu. Paulo Azpiazuk harria uztea erabaki du, erabakia berea da, pena da, gaur hemen ikuskizun handia emango zuelako. Harriak asko eman dio berari, berak ere ikaragarri eman dio harriari, 4 urte gozagarri izan dira guretzat ere, erabakia hartu du, onena opa diogu, eta gaur beste 8 izango ditugu, 8 harri jasotzaile bikain, eta Marijuan ikusteko gogoz, 2. plaza izango da guretzat, eta ea zer nolako maila ematen duen. Emakumezkoen lehiarekin hasiko gara, aurkez ditzagun 8 finalistak. Banaka berehala etorriko zaizkigu, emakumezkoetan izango ditugun 8ak, eta berehala ikusiko dugu, 8ko zerrenda hori. Hasi dira banaka aurkezten, Estefania Etxebeste Iturendarra, lehen dabizikoa, plazara, eta hautxe da zerrenda. Magi Gesalaga, Lierni Osa, Eider Gartzia Durana, Patrizia Martin, Ainitze Zumeta, Goizeder Abendibar, Olaia Esnaola, eta Estefania Etxebeste. 15 lehiatuta Idoia 8 hauek onenak, eta markak antzekoak, baina gaur beste zerbait ikusiko dugulakoan. Batzuk beste baino gehiago gordetzeko aukera izan baitute. Bai, adibidez, mailabiko kasun ikusi genuen, batzu txistua jotzea bakarri falta zitzaien, denbora nola pasa etzekielako, beste batzuk, katarro pixkatekin dare etorri zian, sailkapen egunea, orduan, gaur hori, izkutun utzi zuen hori ikusteko gogoz, eta ateatzia lortzeuen. Zozketaren arabera, Estefania Etxebeste hasiko da aurrena. 8. tokian sailkatu da hain zuzen ere, aurreneko egunean lehiatu zen, gerora beste asmo handi batzu bazituelako, badakizue, berriki 150 kiloko harri errektangularra jasota dela, eta bera arituko da aurrena. Banaka, Eider Gartzia Durana ere aurkeztu dute, 7. Estefania Etxebeste, Lierni Osa erdian Magi Gesalaga, eta alboan Goizeder Abendibar, 17 urtekoak biak, eta 18 urte ditu oraintxe plazaratu denak, Olaia Esnaola, Azpeitiarrak. Hautxe da 8ko zerrenda, giro ederrarekin, kanpoan hotz, baina barrua goxatu dute eta harri jasotzaileek ere eskartuko dute. Epaileak ere hor dira, Luis Arbe eta Josu Iradi.
Eta harri azpian, 73 kiloko landugabeko harria, naturak bere horretan utzitako harria, eta duela 3 bat urte geuk berreskuratutakoa. Eta plazan Estefania Etxebeste geratuko da, beste guztiak bazterrera. Eta Ituren darra hasiko da lanean. 23 urte ditu, 105 kilo eta 200 gramo, eta aurreneko kanporak eta hartan 10 jasoaldi egin zituen. Berak ez zuen itxaropen handirik, 10 jasoaldi eginda gero finalerako izango ote zen, baina ozta, 8. tokiak horretarako aukera eman dio. Ez da egoerarik onenean etorri final honetara, esan dugu bezala harri handiekin ibili delako eta entrenamendu gutxi eginak izango da, ea nola moldatzen den. Aurrenengo erreix. 3 minutuko txanda bakarra da, eta gaur duten guzti eman beharko dute, hasi eta buka, ez da besterik. Bai, eta asko jasotzeko, aurrenengo jaso zuzenen, oain nahi da golpeka, ez dakit bi teknika horiek erabiliko ditun, txalekua ikustea, atea eta dakala horrek esan nahi du, zuzenen jarduteko intentziotan etorri ala, baina gero oain golpeka jasota, piskat hausitak gatu nahi zitekit. Igual txandan ningo, bat zuzenen bat golpeka, ez tekit. Ze estrategiakin etorri dian, hau zuzenen ikua. Bai, zuzenean hau, erraz asko, 3. Ikustea, tripak atiatzeko garaien, hanketan uste balimau, golpeka jasoko gula esan nahi du, eta txalekoa haste balimau, ikusteko aukeri bakaun. Hor ikustea, hankatan apoiatzeu, oain tripa jantxio berriz. Hau ere bueltan, dena segidan, 4. Bigarren hori proba iteko igual ibili du. Erropak jantzita zizkan eran behintzat, zuzenen jarduteko intentziotan etorri dela esan nahi du. Eta bai, kilo hauek ez dira, azkenen harribaldar bat, 33 kiloko harribaldar bat da, baina zilindro zar bat balitz ezela jasotzeue, hori ekartzeko gara intzailtasun gehixioaka eskulekuk ez eukitziakin, eskutako indar gehixio eskatzeulako, zuregan agerturatzeko, baina bestela kilo aldetik handa txapelketan da dabiltza nahi, ez dut uste arazo handik emako jenik teknika honekin jasotzeko. Ara, irriste egin dio harriak orain, ez du ondo sartu, esatera ninduan, kanporaketako 10-ekoa aixe edo hobetuko zuela, baina hor okerra izan du, eta orain bai, erraz. Oker txikinakin hortxe 10 segundu aldeiteu, eta 10 jasoaldi, 10 segundu esan nahi du, jasoaldi bat, eta bigarren nahi heldu, eta orduan, hori fallo txiki horiek, polizia lortze bali maue, errexo jardungo ia. Hori bigarren hortan igual berdina patsaz zaio eta erabakiu. 10-eko hobetuko du ondo bidean, baina ikusten da harri honekin, ustez ondo ari zara eta halako batean trakesten zaizu, okertzen zara eta horretortzen dira ezina. Bai, segundu baten okertu leike, kasi zure finala ez. Aurrenian oso Ara berriz ere. Bera. Bai hori, pasientzi pixkat hartu berrizatea, teknika hau erabiltzeuenakin, erropatan ondo kolokatzeko horrik uste du, tripa jazte jo pixkat, baina gero, ez bere aldea indarra iten, arreak, esango dugu, faltzon bezala eltzeula txalekua eta utzune horrekin aldein iteula bera. Orduan jasotzeko erresago da, baina teknika harinago esan nahi dut, neke gutxiokin, baina hor txalekuan kontrazuk indar asko eskatzeu. Hau 10garrena du eta kanporaketako marka berdin duta honen bestez. Beste baterako aukera badu eta jasoko balu 11, 2 galduta. Bai, hoi da. Hortxe eskatzeu eskortzu gehixio. 11. Eta nahikoa. Eta 11 jasoaldi. Kanporaketako marka hobetu du, baina garrantzitsuena da, ikusten ari garela, udaberriko harri-herriri begira, aurtengo apustua hori baita geure aldetik, talde bakoitzeko birekin jardun gara azken 2 urteetan, eta aurtengoan ez aurten laurek parte hartzean egin nuen aurrera. Ez dugu entzuten, ane, barkatu? Ez dugu entzuten, guk ez behintzat. Ean, ez, arazoa dituguan eren mikrofonoarekin. Esaten ari nintzen udaberrirako geure asmoa zera dela. Orain entzuten alnazue? Orain bai, 3. Estefi, 11 jasoaldi egin dizuzu, kanporaketan baino bat gehiago, tartean 2 harrik ere irriste egin dizue, 2 aldiz. Bai, azkenin, ez prestakuntza difentik zandu dire, untako, entre egu berri, injusten gauzak eta ez dut batere prestatu, lehenagukun ere joan nintzen, eta, azkenin, ez zit sobera gustatzen harri hau, eta, parte hartu dut, eta hortxe, 11 benpin bat gehiago, eta ez gutxiko.
Lehenbiziko izan zara, nola ikusten duzu zure burua besteekin alderatuta? Ez ni badakik gaur parte hartzera heldu nintzela, ze bestik puskaz prestatu daude eta, bueno, hoben opadie eta denantzat suerte ona. Eskerrik asko. Zuri. Bigarren arreia sozailea prest. Alegi helburua zera dela, Udaberriko Arrierren taldeko 4 ordezkariek Arri Baldarrari heltzea. Eta geuk ere kezka horiek usatu ditugu, ikusten baitugu denek nahiko erraz jaso izan dutela. Batzu gehiago, beste batzu gutxiago, baina moldatu denak egin dira. Patrizia Martin, 12 jasoaldi egin zituen kanporaketan Ferrolgoak, 40 urte ditu. Prest Patrizia honek ere segidan jasoko du. Arri guztiak ibiltzen ditu honek segidan, denak. Gidature ez da iten hoi behi, deskanso oso txiki jakin. Oso ondo. Eta atentzu joa ditzen, neska honedagan alturakin, arri txiki eta nola moldatzean. Bai onta, bai kubikoa, bai bola, deneta, hori pazientzi pixkat hartu hor tripan ondo katiatzeko eta gora. Okerrezpa naiz kanporaketara joan zen, bezperan Bizkaiko txapelketa irabazi ondoren. Bai. Eta fede handirik gabe, eta 12 jasoaldi egin zituenean esan genion gerora. Finalerako zara, eta bai zera. Ba, eta uste gaina aurrenian kolpek hasi zala, eta bere buru etzula egok ikusten, eta gero hasi zala zuzenen, da esan zuen, jode, si es más fácil. Bai, es más fácil, baina... 4 jasoaldi 45 segundoan. Ederki ari da. Hori kiloka nabaritza itun neska batentzako, kolpeka jasotzia segurugo da, lan segurugo da, hemen ikusi dugu, ba, Estefik bere indarakin nulo batzuk atora zaizka, baina arria dominatzezula, baina arria justu, ba, bere pixua baino gaur ikusiko dugu. Kasi 10 kilo gehiagin balima biltza, ba, txukun inberditu jasoaldi guztik eta nulo ezin du permititu. Arria jartzen, Joseba Ostolazak arria jartzen behar duen denbora hori hartzen du. Atxeden hartzeko Patrizia Martinek. Ikusten duzu Josebak. Arria giratu. Urtean utzi, eta heldu bere Patriziak, hau 8. minutu terdian. Baina eska honek etzun, bere buruan konfiantza hundik, ez? Eta hemen txapelketan juntzen ere, a partitipar, beti esateu, parte hartzea torrela, eskenen hau ofizio bezala da, bere afizioa oso desberdina da. Eta afizio horrekin, urteetan zenbat ikasiun, txapela jastiare lortu du Euskal Herriko, horrek segitzeko indarra eman dio, baina bere buruan gan ez dituzte, beak esperozunik hainbeste. Bai, Bizkaiko irabazi zuen, esan dugu, biharamunean gero kanporaketa izan zuela, Arrierrirako 12 jasoaldirekin finalerako sailkatu, eta gutxira Euskal Herriko txapelketa irabazi zuen. Euskal Herrikoa, pentsa. 11. 53 segundoren faltan. Lekutan utzi behar du 12ko marka, kanporaketako 12koa. Oso txukun ikustea, jasoaldi guzti berdin. Oain igual ikustea pixkan nekatu ala, baina alare heldutakoa seguru, jasotzeu gora eta... 12, markarik onena, kanporaketa guztiak aintzat hartuta, Magik Esalagak 14 jasoaldirekin. Eta uste dut, marka hori hobetuko duela, eta ze presioa sartu behar dien Patrizia Martinek beste guztiei. 13 eta heldu azkar. Baina jazteia persan lanak eta ondo heldu nahi, ez? Oraintxe, kolpea. Bai, betik ikusi da ez diola seguru heldu. Ez, eskua bitan aurrera gorratu, eta lekura. Ea 15. hau. Beste bateak gore denbora izango luke, txukun jasotzeko beldu bentsatin hau bueltan, ez du denbora. Eta nahikoa, ez du estirik. 15 jasoaldi Patrizia Martinek. 3 gehiago kanporaketa baino. Azelana. Eta orain arteko markarik onena da emakumezkoetan. Oso lan ona Ferrolgoak. Bai, hasita buka jasoaldi guzti berdin atea zaizki. Patri, te ha quedado esa espinita de la última. Sí. 14 alzadas, has hecho un muy buen trabajo. Sí, me ha pesado. Mierda. Pero sí, contenta. ¿Cómo te ves de cara a la chapela? Ahora vamos a ver qué hace el resto primero y luego ya hablamos de chapelas. Primera, eskerrik asko. A vosotros. 14, nik 15 esan dut, ez da... Bai, atzeko pantailan 14 ikuste dira. 14 izan dira azkenean. Azkena ez dio ontzat eman, Josu Iradi epaiak. Azkena ez dio ontzat eman. Horixe. Ai ba, ez gira kontuatu hortaz. Bai. Urrengo arria sozailea, Goizeder Abendibar, Mailabikoa, 17 urte baino ez ditu,
Harri jasotzaile bikaina hau ere, Bai, sekulako gogoarekin dabilena, izetaren eskolakoa, Jose Ramon bera harriko zaio harria jartzen, hortxe duzue. Lanetan. 69 kilo besterik ez gaur hemen plazan izango ditugunen artean, harinena bera. Eta kanporaketan 10 jasoaldi egin zituen. Estefani Etxebestek eta Olaia Esnaolak bezalaxe. Ea gaur, pena, 15 hori, azkenean Maili Gesalagaren marka berdindu egin du, Patrizia Martinek. bai, eta pixu aldetik hori berdinketa kasun atzetik gehatzia egokituko zaio. Hasi da Goizederren 3 minutuko txanda. Honek beste modu batera ikusten duzue. Emakume arinagoan, askoz ere, Patrizia Martinek baino 21 kilo gutxiago, adibidez. Lehen dut bai. Ikusiko dugu jasoaldi guzti txukun nola ingo ditun, hori eskua bera sartu, harria bera ez aldeiteko, golpe txiki bat eta gora. Harria bera 3 kilo astunagoa da. Baita askotan ez da horri garrantzirik ematen, baina holako arintasunekin harria jasotzen nahi da matei, baleno aurten udan ez dugu ikusi harri honekin, baina harri gertatzea, behen pixua baino gehiokin nola manejatzeian. Hori ordu asko daude, harri horren atzen, jasoaldi horren atzen esan nahi nun, eta plazan nabaritzea. Pasientzia egin hankatan ondo apoiatu, gero gorputzeak hartzeko, ezkerra betik nola sartzean, bera ez irristiteko, golpe txiki bat eta gora. Hori ez dio gontzat eman. Ez dio gontzat eman epaileek ez. Utxe egite larria, garai honetan. Eta oain segi borduranian, serio. Golpe txiket hori aseguratu, goia mintzat aseguratu. Goraino eman dakeo nulo ematia. Bueno, hasieran gertatzea ole mazaizu okerra, bueno, ez dizan bestea importa, baina goraino eman dakeo hori gertatzea. Tripazpian eskua, beste bat harriazpian. Biak behera orain. Eta berdin du 5 minutu eta 10 faltan 5. Baina tartean harri bat galduta. Eta lan hauetan. Garesti ordantzia. Bai, garesti oso garesti ere. Bai. Neko behan geratu zaio harria, baina eta abisua, bai, ohartarazpena. Ontzat eman dio, baina justukua izan da. 6. Saio guztin, Jose Ramonei arpegia iten nahi dan kinua, zaita asko gustatzen ez digint ez da oso komodo ikusten, geopeako eta esango dugu, baina zailkapenetiko lanetikan urrutixio gehartukoa, hori nulo hori gora bera, iten nahi dan kinukin antzematea ez da hola bere puntu ebenian. Estefania Etxebesteren 11koa ez du berdinduko, eta berea ere, kanporaketako 10koa ere ez du berdinduko. Lan handu jaintzun kanporaketan. Bai. Hau ona, 8 eta kika. Ez du denborarik. Gehiagorako Goizeder Abendibarrek. Zer den? Aurreneko zarriari kanporaketan heldu eta 10, eta gero finalean, ea zer dioskun Goizederrek. Goizeder laugarrena izan bartzuena kale eginda, ez zaila den aurrera egitea, ez da? Bai, azkenin, harri baldarrak zentimetro baten aldia dauke. Hona ezin izan da izan. Nola sentitu zara gaurko jardunean? Gaurko nek izan lehenko baino inkomodo bilinaz. Zaik herriko mina hartu nuen da inkomodo moduen. Baina, bueno, da buena da. Eskerrik asko Goizeder. Zuri. Horra askotan arpegi batek gehiago esateu bere hitzak baino, eta hasian egin batea, baina hasieran pentsatzezu berotu arte izangoa, o pixka lan hausi arte izangoa, baina ez, geroare ikusia zerbait ikuste izaion, etzara bere lanketa egokina. Esa ere bada, idoia, nolako bihotza, alako aurpegia. Batzun kasun ala da bai. Kirolari hori antzematen zaie. Hemen 17 urteko beste harri jasotzailea Zarauztarra, Maili Gesalaga. Kintopekoetan txapeldun, marka
handiak egiten ari dena dagoeneko, Arri jasotzaile aparta, pisu handietan ere badabilena, eta kanporaketan saiorik onena, berak egin zuen 14 jasoaldi gaur Patrizia Martinek, ura berdindu du, baina gaurkoak balio du. Ea zertarako gai den Magi Gesalaga. 70 kilo eta 600 gramo eman du berak. Arria baino 2 kilo gutxiago. 3 kilo gutxiago. Bai. Hori, latzak egin ditu eta ingo ditu. Hori, itxutu gabe jardun behar du egon digan, 17 urtekean etorkizun luzia eta oparua dake, hori itxutu gabe jardun behar du. Normala izatea, besten markai behira, hori tentazioa izatea, hori baita, nioen bakoitzak berea emerdu eta gero aldanik eta goran iritsi, baina itxutu gabe. Gerriko mina aipatu du Goizeder Abendibarrek eta gerriko minez ere ibili zen. Bai. Magi bera, erraz aurreneko jasoaldia, eta gogoan dugu, Zumaian udan Kirolerriko finalean utzi berri izan zuen. Nola ezinean gerriko minarekin nola utzi behar izan zuen saioa. Baina, gerora osatu eta hemen da Magi, erraz da Arria. 3 minutu erdian. Oso ondo. Bai, askotan horru duarako ezibiz jo diala eta ez diala, zure borputza baina goia igual eistutzezu, eta gero entrenamentu fuerte bat itean nahiko izatea, pixkat sentitu da gehatzeko bai gerri bezala, hankak, eozein atal, orduan, hori, zaindun berdi hauek. Eta mugimenduak azkartegira, orain ematen dion kolpea. Ia sorbaldaraino berdindu eta kitxo. Oso denbora gutxi, Arria gainean. Arri jasotzaile oso osua da hori. Azkar jasotzeu, eotek hori oso denbora gutxi hau, bi arena sustetu. Ustezko Laudio Ramonek. Bost. Zazpi jasoaldi. Bakarren bat joan zaigu guri, ala? Ane, zazpi aldira? Bai. Añazkarra iten nahi da lanak, jasoaldin bat pasatzea ere. Hori epailera nahi ez joa aztuko eta. Bederatzi. Segidezidean gaur lan eharreiten nahi da, Orain atxeden luzexegoa berak eskatuta. Minutu eta 10, 10 bera. 10. Azken minutua orain. Ondo, lana txukun inez. Zaindu berreko kirolari daude, gazte daude goen dikanda, ben lana alare ditu ikustea, bea etortzea harri goziak eta bea sartzea harrira, eta lan handik iteko daude goen dikan. 12. Ikusten duzue, nekeak nola erasaten dien. Kanporaketako hausuneko, Bai. Denbora, segidan hasi berreko, baina. Kolpe ederra orain ere, 13 minutu erdi falta, beste 3 bai. Haze bukerako txampa. Bauka, bai. Honekin aurrena jarriko da, 14. 10 segundoko bat. 16 jasoalditarako, lortzen duen, aurrena 15 garrena. Azkar, oso ondo Magi. 15. Ea lortzen. Ea azkena, hazen marka jarri behar duen. Bai, garbi. Oso ondo. Arri atzera botata ederti asko. 16 jasoaldi bikain Magi Gesalaga. Sekulako lana lana egin. egin. Duda usatzeko jasoaldi egin du. Arri berja, ara lana. Eta bien arteko kimika hori. Entrenatzailea Jose Ramon eta Magiren arteko hori. Nola adierazten duten. Badakar, zeure gana Jose Ramonek, Magi. Magi, txundituta utzi gaituz, 16 jasoaldi zorionak. Eskerrik asko. Azer nolako lana. Bueno, bai esan guztua. Enekin ez da zima jasoa deni joan da. Azken engotan sufritzateko da. Azken txampa zoragarria izan da. Barrutikan. Oso gorra izan da, baina bueno, bukatu dugu. 16 jasoaldirekin, lehen postuan kokatu zara. Bai, guandik asko datzetik eta argi dago lan potolokin goituela eta abertzin bateko bari honeriak. Behon daizula, Magi. Eskerrik asko. Txapela ez du urruti izango Magi Gesalagak. Iruditzen zait, gerora ere berriz behar bada hartu beharko duzula.
Baina Erne oraindik berak esan duen bezala, harri jasotzaile bikainak daude eta bat urrengoa, Lierni-Osa. Kanporaketan Magik baino bat gutxiago egin zuen 13. Zarauztarra da, hau ere, asteazkenean 31 urte beteko ditu Lierni-Osak. 75 kilo eta 600 gramo. Magik baino 5 kilo gehiago beraz. Eta Magiri aurre hartzekotan 17 jasoaldi beharko lituzke. Igeldoko harriarekin eta jada lan bikainak egin izan ditu Lierni-Osak, beti ere hainitz ez eta aurreti duela. Eta ea gaur, hau ere Jose Ramon edo Izetatarren eskolakoa. Harria jartzen Jose Ramon bera. Bai, askotan konfiantza zenekin bate izun, harri jartzea persona hori eramatezu, eta kasu honetan maneskai gehiena launtziena jartzen Jose Ramon da. Denbora gehiago behar du Magik baino, jasoaldi bakoitzean hor segundoak joan egiten dira. Bai. Askoz ere kolpe azkarragoa da hor Magirena. Bai, Liernin kasun petxura ekartzeko harria oso aurre agotatzeko ikusiko zuen. Hankata ateratzeunen, gero petxuak hasteko garen hor, aurre asko iteio eta horrek jasoaldiro behartu balingo pixka bat. Hori altu gore bada eta Magiri egokit etortze zaion bezala gorputzea harria, honek golpea handixio eskatuko jo. Jo bestala teknikaldetik, hankata ondo ekartzeu, petxura ere bai, golpe txiki bat eta gora. Oraingoz, Estefania Etxebeste kanporakoetakoa hobetu du, Goizederrek ez, Patrizia Martinek bai, eta Magik ere bai. 14ko lan handia izan zela, baina 16ko honekin lekutan jarri du marka. Hau 6garrena, Liernik. Bai, eta berdinketa kasun bat gehiago jaso berko luek. Minutu eta 40 orain. Hiru minutu dira, baina segidan deskansu oso motxakin, hori, jasoaldi guztik berdinitea hasieratik. 7 orain atzen luzexiagoa. Bai, eskatzen dio pixkat. Arnasa berritu nahi eta ezin, hori gertatzen da lan ito hauetan. Bai, azkenen ez teke kasi harria jartzeianak matea aldu berri izatei. Orduan, izatea rekuperazioa, bi arnaz, edo pixka-pixkate itxeitu bali maio, hiru, baina hori, jasoaldiro, lan estresantia da, 3 minutu dira, baina segi berreko lan bat, eta azken minutua, 9. aurretik 16ko lan balima dago, zure burua geixi hori iztutu itezu, horren bila juteko, bakoitzak ginoa iritsi lehigen, baina 10 astirik, 10 segundoko bat alegia, 14 horrekin Patrizia Martinen aurretik izango litzateke. 11. Horentxe hasiko da 10ko horrekin segundoa galtzen. Lan txukun bat iten nahi da, baina hori segundu galdein die, hori gorputzan gainen harria denbora geixioak alako beste baino. 12, 20 segundo, zagestutu, begiak itxi, beste bira doaz. Ea, lenda bizi 13garrena. Ez du astirik izango, ez zait iruditzen astirik izango duenik 13. Hortxe, berdindu egin du kanporaketako Lierni-Osak. Eta oraingoz, 3. tokien izango da. Magik Esalaga eta Patrizia Martinen atzetik. Txugun haitu eta txugun haitzean nahi ez dugu jo eskatzeik. Belan txugun bat edarki indu eta baina azkar rekuperatu zela. Berak esango digu. Lierni zenuen guztia, eman da amaitu duzu, 13 jasoaldi. Bai, azkarregia zigea igual, eta gero notatu ezina, baina bueno, ez da inda. 6garrenean belarritako ere galdu duzu. Bai, 3 neskan da biken ditut, eta bat aztu. 7garrengoan gelditzeko esan diozu, pixka eta atxeden hartu behartzen nuela, Jose Ramoni. Bai, nahi genuen 14ko marka horin, baina 7garrengoan ez dut balestakat, así que 13 asegurau eta listo. Zorionak. Eskerrik asko. Lierni-Osa, eta orain Izetaren eskolako beste bat, Ainitz Zumeta espezialista harri baldarrarekin, Igeldoko edo Uliako harrian txapeldun izana jada eta markak eginda gainera 2 aldiz.
kanporaketan 11 eginda sailkatu zen, eta Idoian izan zinen zeu, eta esan zen idan hankaltxata. Kirol Herriko finala zuen gainera handik egun gutxira, eta han irabazi. Poza ematen dit, bere onera etorri delako berriz ere. Hilabete xamarrak izan ditu, Euskal Herriko txapelketan ere etzen ondo aritu, baina iruditzen zait bere onera era bat ez dakit, baina hurbildu dela. Eta garbi ikutsi izan, lehen esan dugu kimika bat zeola, baina mailabiko sailkapenen behaien arteko irrifaratan esatezun, gorde eta utzi zuen, gero elkarrizketa indagone bai esan zuen beharrezko zituen jasoaldi egin zitula, eta ez zulatan erakutsi nahi, normala da bezala, nik berdin jengo nun. Hortako beste lan hazein jakin da, gaur dena eman berko, hori sailkapenen etzai aurren xamar tokatu, atze xamar, orduan beste referentzik horre ukita, topea jonbarraka gaur. 34 urte ditu, Zarauztarra da, eta Maili Gesalagak 16 egin baldin baditu, Ainitzek 17 behar ditu hain zuzen ere, baskulan, pisuan, 72 kilo eta 400 eman duelako, Ainitzek, Mailik baino kilo eta 800 gehiago. Irabaztekotan 17. Beste asko baino, kilo horrek referentzia handi jamarkatzeu, sailkapeneko garain. Mailiren oso antzera, kolpea gerraz, bizkor. Harria bere gainean denbora gutxi. Eta hori da referentzia. Neke gutxi alde horretatik. Bueltan ez, baina ia. Geratu ere egin gabe. Bueltan jasotzeko esan da, ulenoko faio txiki horiek ateratzia bat dugu, kasu honetan oso zaila da faiatzia, aurren ikustea, presaka bezala idala, baina 17 jasotzeko hola iberra do, azkarra iberra do, eta hori saiatu goien, aseguratzia, jasoaldi gondo, txukun nahi da. Aurreneko minutuan 6. Eta hoitxe berditu. Aurreneko minutuarekin jada, orain, 7. harria sartu denerako, 2. minutuaren hasieran segundo batzuk galdu ditu, baina 18ko erreferentziatik galtzen hasita 17 lirateke, lehia izango da, ondo bukatu behar du ordea. Hau gehiago kostata, 8. Minutu terdi. Azkenen zerotikan tope-topeko lanea sartzea, hori beroketan lan txukun bat itezu, normalen beste harrikin, baina honea etorretakon zerotikan egunea kasi 20 segundudan pasatzea, eta horrek bueltan baten Erlojuari begiratu dio berak, erloju aurrera. Lan nekezak izango ditu, 16ko horretara iritsiko alda, ara, eskuak ies egin dio, baina harriari eutxi 10, azken minutuan sartuta. Oraindik ez, oraintxe azken minutua. Amaika. Sartu egin behar. Sailkapeleko lanak ja berdin duta. Emozioa, 12, 40 segundo. Oraintxe segundoa joango zaizkio, ea beste 3 sartzen dituen 10 segundoko bat, 15erako eta Patrizia Martini 10 ere aurre hartuko lioke. 13, asko behartzen ari da bere burua orain azken jasoaldi hauetan. Esan duguna, segundu batzun aldiakin tope-topeko lan baten. Beste batera, gutxienik, 2. egiteko, 2. jartzeko oraingoz. Hau ziurtatu. Beste kolpe bat, harria berdindu, eta 14 jasoaldi, Ainitz Ezumetak, Maili Gesalagak baino 2 gutxiago, Patrizia Martinekin berdinduta, baina Ainitze Patrizia baino arinago denez, oraingoz 2. Ainitze 3 minutu ez dela denbora asko, baina zeluz egin daiteken ez da. Bai. Ezin dut dio. Bai. Ondo hasi naiz. Sentsazio honak baina nik uste 2. minutuak guztu naiz da. Ezin izan dioteldu. Matiko solan hona indu. Kusita, zintzitza joan harrapau. Baina, behintzat. 2. postua berreltze joan da. Errekuperatu Ainitze, eskerrik asko. Lepoa urratuta. Eta Gasteiztik orain Eider Garzia Durana 30 urte, 75 kilo eta 400 gramo. Ainitzeri
gaina hartzeko 15 beharko lituzke, kanporaketan 12 egin zituen. Eider Garzia Duranak, maila bian, oso lan ona egin zuen Eiderrek. Arrierrin txapeldun izana da. Han binaka aritzen ziren Arribaldarrarekin, Magi Gesalagarekin, eta ze ondo aritu ziren biak. Bai, hasieran esan genuen, duda pixka genekala Eiderrekin, baina gero lanen hasi zanen, bakasi Magi behaire lanak emantzizkon da, bai, pareja oso polit jain zuen. Baina gaur bakarrik aritu behar du. Helburu nagusia beteta, nola ezpa, Udaberriko Arrierrin izango baita. Eta orain, neguko Arrierrin 14 behar ditu 3. izateko. Magi eta Ainitzeren atzetik. Ainitzek baino 3 kilo gehiago eman baitu gaur Eiderrek. Hortxe da, Eider Garzia Durena lanean. Bueltan. Bai, hoxe igual jasoko zuen traketzen hemendik aurreako. 15 kilo. Txukuno jaso ditu. Tripanean txi, ondo batiatu eta gora, oso ondo. Patrizia Martin bezala xari da. Azkenen denbora gutxio berdue jaso alde jeiteko eta hoi beha badaki, Golpeka 15 jaso aldi ematia astaketja dela esango dugu. Hori denbora gutxi alako eta kasi 3 minutu golpeka pasa bertizulako, hankak erantzun berdizue. Hola, denbora geixio berdu tripan ondo azteko, baina gero behin heltzei honen, pixka labain dio bera. Gakoa hor dago, Estefaniari hori gertatu zaio, bitan. Bai, gogoratzeko gaur ezin du erabili erretxinik eta olako gauzik, esku garrituta tozi, orduan, labainite horri ezin zaio soluzio jarri, bakarrik handa, zure eskukin, zure gorputzea geixio peatzia. Beste harrekin, soluzio eman lehike, erretxin pixkateo tripani urtzita, kasu honetan, garbituta etorri dira eta... 6 jasoaldi, Ainitze baino zertxoait mantsoago ari da, baina bigarren erdi egin zaio bereziki luze Ainitzeri, eta erritmoari eusteko gauza baldin bada. Eider, 14 hori ez du urruti izango. 8 minutu eta erdi. Txukun nahi da, oso ondo. Seguru, denbora hartzeu, beran ondo katiatzeko, eta gero gora tiatzei honen, indarkako lanik gabe. Emateu, kamara lehentan bezala tiatzei honen, baina hor, velozidade geixio gintiatzei bali mehezu, harriak lehen esan deuna, faltzon bezala eltzei txalekui eta nulo itiabagazu bera irristiteulako orduan. Geo behin giratuta gora agitzeanen, velozidadea zartia bakazu, baina tripan giratu arte. Handia bota behar dut, baina 15-16koa ere ez du. 16koa bera ere ez du urruti izango, 15 osoik ikustea baditu 15, nire ustez osoik ikustea hauen digan. Nahiko garbi. Hori banaka junberra da, hori. Azken hauek igual geixio sufritzen nahi dalako. 12. Honekin berdindu egindu kanporaketakoa. Eta 54 segundo falta. Galante egiten ari da. 13. Hori, aztela, nahi nahi dena. Irabazteko, hori bai, 17 behar ditu. Presa igabe segi berra. 14. Minutu erdiak alaneako, jasbaldin mordoska sartuko ditu hain digan. Honekin bigarren jarriko da. Ez, 14, hortxe okerra presak eta nekeak, hortxe okerra. Ikusian, nivela etzun asko falta baino. Esan duna, hemendik aurreako jasoaldi banaka. Hau ere ez, zer den harri hau, azkenean 14rekin hortxe geratu da. Banaka, jombera. Hirugarren tokian, beti esaten dugun harri honekin. Banaka joan beharra dagoela, ustez ondo ari zara, eta alako batean, okerra ez oraingo honetan aurrekoan izan dute, nik uste dut nekeak ere bai, baina presa eta estutzen ari zitzaion. Aurrera. Eider, ze ondo ari zinen, txukun, bizkor, dotore eta zer den Arribaldarra ez da? Bai, azkenean, erretzen zara eta ez da zara kontuatzen. Noiz gorputza zen duen gehiago, baina rabia mandiz azkenean izan dira. Biharrik nekatzen zaituztela berdin, eta azkenean ez ditut errendu. Eta, bueno, triste eta rabiaekin. Zer pentsatu duzu une horretan? Ez dakit. Azkenean aserretu naz goikoarekin eta edonorrekin. Osa, ja, aserrebizio. Zorionak egindako lanagatik egin. Gasko. Natura.
Oso lan ona, Eiderrek. Bai, Berea hobetu du, bilasoaldi gehiago eginda, Bai, eta bukaera- 15 behar zituen. bukaerako pena horregin. 15 behar zituen, baina arrisku hartu beharrean ziren, 16koan ere sinistuta baitzeuden. Bai, beak eta gure bai. Bai. Genitun faltan eharkia izan, emoen esan duna jasoaldi junberra do, eta beak induen teknikoki jaso bezala, ba, ezin da fallatu. Ikusia, labain indiola, aurreko batene bai, komentatu dugu eta bukaerako ba, alde indio. Gaurko hirugarren gazteena eta emakumezkoetan azkena izango dugu. Olaia Esnaol Azpeitiarra, 18 urte, 96 kilo eta 6 gramo. Kanporaketan 10 jasoaldi egin zituen Olaiak. Ea gaur non kokatzen den. 11karekin Estefania Etxebesteren aurretik izango litzateke. Eta Lierniren aurretik izateko 14 beharko lituzke. Indarrez bada, Bai, Olaia. Eta txukun, neska gazte hau ere bidea egiten ari da. baita esan dauna, ez, gazte hauek zaindu berra du, ni behin da berriz esatet, gure gazteik hasi ginen, baina aldamene launtzaile honak izan genitun, da hori importantia da. Ostolaza erlojuarekin harria jartzen Gari Garmendia. Egungo Euskal Herriko txapelduna harri handiekin. Asteasun berriki. 15 bat egun txapela irabazizula. Gorriak ikusita, psikologikoki batez ere berak esan zigun bezala. Bai, gorrin da bukatzen txapelketa eta hanka moitu ezin ikan. Hori fizikoki ustez ondo prestauta etorri eta gero ba ezin zuela nikin. 4 minutu pasatxoan. Eta venga, Olaia, hori data. Venga, animatu. Banaka. Aseguratu jasaldi guztik ondo, ba, elkapenian alik eta gora nahi iristeko. 5. Gazteetakoa, 18 urte. Eta minutu eta erdi falta denerako 6. sartu da harrira. 6. Golpeka jartuko ikuste du, teknikoki ikaina idala. Joio ikin gabe, dena berdin. Hanka gainen ondo apoiatu, gorputzea ondo peatu. Hor tarte horri, txaleko eta harrian tartean ez du, zuloik esango dugu. Zulo alima dago bera deiteu eta kasi beste golpe bat eman berrizate zaio. Hortea aplikatu ondo ja. Minutu osoa du beste 4 egiteko eta Harri Eskolako taldekideari aurre hartzeko Estefania Etxebesteri. Baina ez hemendik 4. pentsatu. Lehenxeago idoiak esan duen bezala, urrengoa. Banaka. Eiderrekin argi ikusi dugu hori. Bederatzi eta minutu erdia. 6 den eltze bezkio, beste diko, baina jaso bezain daiztor heldu behar. Honekin, kanporaketakoa berdinduko luke. Harria nahiko behan geratu zaio, beste kolpe bat, gora, eta beste baterako denborari gabe ezin 10ekin geratuko da. Ez, bederatzi, hane orain ere, igo dute, 10, bai. Orain ere bakarren bat galdu genuelakoa, baina ez. 10 jasoaldi izan dira, Estefania Etxebesteren atzetik eta Goizeder Abendibarren aurretik. 10 izan dira, kanporaketako jasoaldi beste Olaia. Bueno, ez dut ikustu jardun, baina bueno, aldan hain eta listo. Zer sentitu duzu? Ikustu hasi naiz, nire bukarako arnasata gaizkita, naiz ikustu jardun. Harri baldarrak hori du ez dakizula momentuan bertan, ze zailtasun izango dituen. Bai, hori da, azkenin ez da etxin bezala jarduten da, bueno, aldan hain eta listo. Zorionak egindako lanagatik Olaia. Eskerrik asko. Neguko Harri Herriko azken sailkapena ikusiko dugu emakumezkoetan, 73 kiloko Harri Baldarrarekin, txapeldun Magi Gesalaga, denetan gazten 17 urterekin 16 jasoaldi egin ditu. Bigarren tokian, Ainitz Ezumeta 14rekin.
Eider Garzia Duranak ere, 15 bazituen azken 14rekin geratu da 3. Patrizia Martinek ere 14, 4. Lierni Osa 5. 13rekin. Estefani Etxebestek egin du aurrera. 6. izan da azkenean 11rekin, Olaia Esnaola 7. 10rekin, eta Goizeder Abendibar 8. 8 jasoaldirekin. Eta orain gizonezkoen txanda izango da, beste 8 harri jasotzaile bikain, eta hemen ere lehia ikaragarria izango da, oso paretsu ibili baitira kanporaketan, ikusiko dugu gaur finalean. Hemen, Xabat Olaizola, Mikel Lopetegi, Jokin Eizmendi, Gorka Etxeberria, Beña Telleria, Imanol Rollo Lartain, Aimar Galarraga, eta Jon Marijuan gaur lehian izango ditugun 8. Jon Marijuan Gasteiztarra ezustekoa, baina Orion oso lan ona egin da. Bai, ustekabeko handia jaso genuen danok, eta, bueno, a ber, ze egiteun, eta zelkapenian aurre gaixo gehatzia lortzeun. Hemen egungo harri jasotzailerik onena, harri txikietan espezialista, marka guztiak hautsi dituena, Aimar Irigoyen handiaren markak hobetu zituen, nork esan, baina harri baldarrekin ere ikaragarriak egiten ari da, Igeldoko harrian lekutan geratu dira, Goenatxo eta Abarrak dagoeneko haien markak hobetuta da, Mikel Lopetegi, Beña Telleria Lasarte Horiakoa, eta hause duzue, Marijuan, Jon Marijuan, 28 urteko Gasteiztarra, mutil handia, baina ikusiko duzue, eta are eta handiagoa Xabat Olaizola, kanporaketan, aurreneko kanporaketan aritu zen 10 jasoaldi egin zituen, eta bukatu orduko esan zuen, kosta bertzaileago hobetzen, gaur hobetuko dituzte, marka horiek 10rekoak hobetuko dituzte. Aimar Galarraga, berriz ere finalean, Oriotarra, 51 urte. Imanol Rollo, Lartain, min hartuta denbora askoan, uda guztian, parte hartu ezinik, harri handien txapelketari uko eginda, baina harri baldarrera etorri eta lan ona egin zuen 9 jasoaldirekin, Mailabian. Eta beste veterano bat, harri handien txapelketan agurtu zituen, txapelketa ofizialak, omenaldi bikain asko egin zioten gainera, Ostolaza harri eskolakoek, eta hau ere espezialista, Jokin Etxeberria, Jokin Eizmendi, Zarauztarra 51 urtekoa, eta espezialista, denetan harinena, 98 kilorekin, Gorka Etxeberria, Hortzaikakoa. 30 urte ditu, Gorkak kanporaketan 9, eta sailkapena kanporaketa aztertuta ondela xilegoke, Xabat Olaizolak, Urrak, eta Eizmendik 10. 9rekin beste 4, Etxeberria, Telleria, Rollo eta Galarraga. Eta 8rekin Marijuan. Baina berriro diogu, Idoia, ala iruditzen zaigu, gaur oso bestelako markak izango ditugu hemen. Bai, eta lehenengo 10 jasotzeitunak gaurre, ez du lan lotza erregengo. 10etik gora, lan zaila izango ditue. Eta orain bakarra geratuko da, eta zozketaren apetak aurrena nor eta urra. Bai. Bidea erakutsiko die beste guztiei, baina iruditzen zai bide malkartsuegia jarriko diela. Bai. Bera ondo baldin bada behintzat. Eta ondo behar du, berriki urte zarregunez Kirol Herriko banakako finala ere irabazi zuen. Eta harria, ikusten duzu eskuak eta txukun garbituta, itxaskirik eta ezer gabe, harria bular alderaino ekarri, prest dagoenean, 3 minutuko txanda emakume bezalaxe, esan beharrik ez dago, izetaren eskolakoa. Bai, uste eta aurreneko jasoaldi horietan probatzen usteguela bularrea ekartzen, baina ezin diozu golpik eta gorako kineekin, orduan. Hori, nahi izatezu probatzeko jokoran ze gesto, ze harri honek alde batea liso dauka, baina bestaldea arautza forma desenteaka, eta orduan goien buru gaina etortzea batzutan, bestetan kanpo aiteu, hori txeteu zorguinki pixkat. Mantalea eta bularea bai, baina hortikan ja bokalegura autoberra izatea. Eta harria jartzen, beste espezialista handi bat, Jesus Mari, 3 izeta 3. 112 kilo harria. Bai, haueke plazak aspaldi utzi zituen, baina hor da biltzagoen digan gazti launtzen da. Eta ibilit, ez dela gaina. 10 zilindroarekin eta egin dituen marketan, urrak ezinbestekoa.
Jesus Mariren lana ere. Bai. Arria azkar eta egoki jarri behar izaten baita. Hasi da 3 minutuko txanda. Etortxe da lanean. Lehenengo jasoaldi aurrak. Ara? Bai, harri luzia da, eta aurrenengo jasoaldietan balantza hori egitearen normala izatea. Kasi gorputza azkar ekarriu eta horrek eragin dio balantza, baino... Hartu beze baten, arre jatxatxen hartu. Oengo ez diengo. Hori gorputza ekartzen golpe txiki bat eta gora. Laza. Venga. Pultzain, Haze txampa. Abete, Idurret, arre ondo arte, ondo ez da. Hori gorputza ekartzen golpe txiki bat. Hori, hartu jo. Golpeako teknika da, baina harrian balantza aprobetxatu ziteuen lana orduan, ba... Hartu beti biernaz. Hola. Beti hartu biernaz, lasai. Baina ikustea harria zel luzero dakan. Horrek Horrek zailtasun manditzake. 45 segundoan lau. Venga, Mikel, hori deketa. Hori da hori. Aurreneko minutu osatzerako Noaino joan behar du. Bost kasota. Hartu biernaz. Noaino joan behar du. 14. Bota esku beti kondo, esku beti lana kondo. Hemen korpia. Hori de goi bai. 6. Seguru eta txukun. Venga. Hauzi txarrena, Venga, gero hauzi txarrena. Minutu eta 40 orain. Hemen korpia. Eta hau 7garrena. 3 minutu dira. Hase errez dara bilkin. Venga. Minutu eta erdi orentxe eta 8garrenez Oze, oze. berdindu du. Hartu arrantzai, hartu biarnaz. Venga. Aprotxatu. Gure hitzik gabe gehatu geha. Atea. Hori deketa. Geldi atzen hor, Hori deketa. 9 eta minutu eta 10 falta. Emagoaz. Edatzi. Baina... Orain atxedena, sartzeko Jose Ramonek. Hau ba, Mikel. Oze, minutua, Miguel. Venga. Oitxe, hemen korpia. Minutu bat, lanak amaitzeko. Geratu zaio Larria, Larri hor, Larri eta bota, ara. Berak egin du kinua eta komeriak orain. Ese se va a botar, Hasiera oso fortia botau. Venga. Referentziarik ez, eta bada Normala da, topea. 10, honekin berdindu du. Minutu erdia. Segi, Mikel. Gutxitan ikusten dugu horrela. Oraindik denbora hori falta zaio Larria galduta. Bukaera aldera bai, gertatu izan zaio, denik gertatzen zaien bezala, baina ez ia minutua falta zitzaiola. Bai, eman dio, buelta tope horri. 12 eta beste bat, esan dugu 14 eta bai, 14 bazituen, ea 13garrena berdintzen duen, azkar sartzeko, denbora behar baitu, 3, 2, 1, eta oso ozta ere. Ene, buruarekin izeta berak ere, hola, ez bezala egin du, eta Larri ziren. Ez du, deskanso handu berri izan, baina buelta matia lortu du, 10 segundu horietan da, bukaerako lan aparta borobildu du. 13 jasoaldi, baina lana gogotik eginda. Neke handiko jarduna izan da, ea. Mikel, zer sentitu duzu? Momentu horretan ikusi duzunean ezin zenuela, hain azkar jaso. Bai, hor gore ietatzen nuen harria, kolpia ezin nion eman, eta hor jasoaldi batzutan alde egin dit. Baina, bueno, nik uste lan txarra ez dulein. Lehenengo izateak ere presio gehiago ezartzen du, ezta? Bueno, ez, guztuan egon, ez? Aurrena inda, azkenen presio, betiak azu, baina, bueno, ilusioak inerten naiz, jo, enaiz guztua jardun. Mikel, lehenengoan neurria hartzea koste egin zaizu, hurrengoetan harria jaso ez, dantza egin duzu harriarekin. Hoi da, aurrena basaldi jara, gero, ez da, 9garrena, 10garrena ere gaizki, eta horrek asko ditu, ez? 14 jasotzeko pentsamentu ganak, baina, bueno, hola, atea da. Zorionak egindako lanak. Eskerrik asko. Etzen biltzan urrutik joanan. 14 asmoarekin etorri dela, hala esan du bera, bai, onartu du. 13rekin geratu da. Eta presioa orain beste guztia dute, txapela eraman nahi duenak badaki, zer egin behar duen. Beñatek, esate baterako, 13 egingo balitu, urraren aurretik izateke, kanporaketan 9 egin zituen, urrak baino bat gutxiago. Hau ere ondo moldatzen da, Harri Baldarrerekin. Harri Baldarre ezberdinekin.
Bai, azkenen horko gorputzea peatzeko segundu horiek, aurria dia, eta Mikelek azkar lortu du guelta matia gorputzai, Azkar eman dio guelta. Erroio horekin aita, Luis Mari Telleria, eta harria jartzen goen atxo da, ez da? Bai, Jon, bai. Jon, una no, goen atxo. Harria besarkatu, kolpea eta gora, bi. Haze kolpia. Bai, lanketa desberdina. Denbora gehiago behar du honek, jasbaldia seguruko da, baina... Nanketa ateatzeak ikustea ze luzeroak anarriak, hasi aliatu ezin du bezala biltza, eta hoi bainat besoluzia dela, eta harri baldarreta egokitzeko, gorputzeko jakala, baina... Kanporaketan Gari Garmendiak ederki adierazi zuen hori beso motza naiz eta... Bai, garrantzia... Bai. Garrantzia dauka. Urtzike bai, eta gero amezketako harriak azelan agintzitunak, hori. Askotan kontuna hartze ez dian detaiak dira, baina bera iristeko, beko punta horta iristeko, kasi erdila makurtuta iriste galako. Gero hemengo lanketa berdin itxua da, denetan, baina... Bost. Marretja besarkatu eta petxuek hartzeko ere bai, hor... Haude. Sekretu batzuk. Txukunetik gora ari da, baina Telleria. Minutu terdian, 6. Itxutu gabe, bere lan batea, banaka. Oso bainat, animo, hori degita. Zazpigarrena ere bai, minutu eta 15 falta. Eta sartu. Ara. Hortxe okertu zaio eta segundoa galdu. Tentexio gehiatu abea eta utza berdu hemen kale iteko. Gutxi behar du. Gutxi. Oso gutxi behar du. Kale egiten azteko. Kale egiten azteko. Hasita, konfiantza galtzen hasten da bat eta... Bai, segundu galde iteuelako. Zalantzak etorri egiten dira. 5 minutuko txanda baten, denbora gehioak azu pentsatzeko, baina 3 minutu nestu denborik ematen ezertako. 9 eta 40 segundo. Honekin kanporaketakoa berdindu du. Hori degita. Hau ere, aurrenekoan ezin atera. 10, beste bi bai. 10. Bai. Ea 11garrena lehenik. Atera du. Denbora gutxi izango du 12garrenerako, 11 eta nahikoa. 11 jasoaldi. Beñat Telleria kanporaketan baino. Bi gehiago, urrak baino, bi gutxiago. Telleria, 11. Oraingoz, bitik, bigarren beraz. Lehenengo minutu terdiko lanak ez du zerikusirik bigarren minutu terdiarekin. Hor denbora nola joaten zaien. Aurrera. Ustuta maitu du Beñat Telleriak. Bai, da, jota. Ateratzen nahi gola manun. Ez da. Pare bat aldiz, kostatzaitu harria ateratzea, baina txukun jaso dituzu guztia. Bai, da, ez da, harri zaila, ez da. Behian, komplikazio gehina, mutu txiki jantzako, ateratzen luze gatzea, baina, bueno, guztein dago lanakin. Urrak 13 jaso ditu, gaur nola ikusten duzu lehia baina? Bueno, guen digan xabat eta gorka eta jokin ikuste hoik, hauela horra gertuatu. Pentsatu alduzu, zapatiak kendu izan manitu pixure egotzerako? Hoi, askotan, baina, bueno, hola esi zertatu eta hola berko. Zorionak. Esker. Beñat baino mutil handiagoa da Jon Marijuan, Gasteiztarra 28 urte ditu. 107 kilo eta 700 gramo. Mutil egokia. Bai. Kanporaketan 8 egin zituen. Anaia eta biak, joan ziren bestea Mikel, ez da? Iker Sojo. Anaia, Mikel Marijuan ez da bestea? Bai, hoi da, irukotea osatu zuenak. Gasteizkoa, bestea Iker Sojo, bai. Australian dabil. Ara joana da Iker Sojo, ez da Harrierrin izango udaberrian. Eta 8rekin oso lan ona egin zuen Jonek eta finalean sartu zen. Geuretza eta aurreneko plaza zen, aurreneko orduan ikusi genuen plazan. Eta ni harritu ninduen. Bai, azkenen hauek saiatzen nahi dira, Arabako eskola martxan dago eta purupurin dago. Entrenamentuk sare sozialetan jartzeko eta ikusteko aukera izate dugu, orduan segimentu egiteko ere bai,
Sare sozialak gaur egun balio izateu, jendea zertan da bien ikusteko, ez? Azpiazu batekin ikusi gendun, egun orokotasuna nola eramatezun, eta hauek txegide ematea eta jendeak eskertzeu, ze lanketa egiten nahi dian ikusteko. Eta ze jasoaldi eman duen. Haze jasoaldia Jon Marijuanek, aurreneko, bikaina. Atxedena luzexeagoa. Bai, azkenen 8 jasoaldekin sailkatuta, urran lanak urruti igual ikusiko ditu eta banaka. Gorputzen gehatu zaio pixka bera esio. Hori lortze bali mau besoak ineldu eta gorputzea gora esio ekartzia, golpe txikizio eman da goratzia lortuko gu. Arabako harria, bikainari dira bai, lanean. Arabako eskolan eta... Hau, beto, oso ondo. Badatoz. Gizonezkoak eta emakumezkoak, bietatik. 3 jasoaldi on. Eta zentrauta, oso ondo. Hori, gorputzea ekarri, kolpe txiki bat eta gora. Minutu pasatxoan 4. Apa Ione, animo. Hau eman dizkio eta bada berriro. Bi golpeekin jaso du, baina ez du asko behartu. Minutu terdirako 5. Kanporaketakoa hobetuko duela iruditzen zait. Oso egokia idalanian, Bai, batez ere horregatik ikusten dugulako egokiari dela ziurtasuna ematen duelako. Gero, okerra esaten ari gara behin eta berriro eta edo zeinunetan etorliteke, baina ez du ematen. Atxeena ere ondo emana, behar duena eman da. Hori lehenengo jasoaldi golpe batekin, dagoen biki nahi da, bea aseguratu eta komodo sentitzealako, lan oso nahiko nahi da. 7 segundo, 50 segundo falta zaizkionean. Bai, eta sailkapeneko lana mejoratziare. Bai, eta 10 ere... 10 bila ere joango dira. 8. Azkeneko minutu erdia. Hazen lan egin behar duen Jonek. Bai. Eta entrenatzailea gaindu eta segundu bat ez du pentsatu, Azkar sartu barrira. Oso ondo. Bi kolpetan, 9. Oso ondo. Eman beharreko atsedena. 10 segundo, 10 zarrira. Eta kopurua biribiltzeko, erne behan ezin, bota egin behar, pena. 10 bazuen Jonek, baina oso behan geratu zaio, indarka, ala ere, berdin du denboraz kanpo. Segundu bat geixo izan batun. Pentsa zehal egin behar izan duen hor. Aurrera ne. Jon, 10 hortxe izan duzu eskura. Bai, pena. Zer pentsatu duzu? Zakit, ez ebez. Oso ondo aritu zara lanean, kanporaketan baino bat gehiago egin duzu eta 10 ere gertu zenuen. Hobekuntzaren seinale. Bai, beste Orion egin nuenean, lasaiago maitu nuen, energia gehiagokin, baina gaur energia gortu zait. Zorionak. Eskerrik asko. Energia gehiagorekin, horrela esan du berak, horrela adirazi du, eta lehen esan duguna. Ez duela zer ikusirik aurreneko minutu eta erdiak bigarrenarekin eta batez ere azkeneko minutu horrek ez du zer ikusirik beste guztiarekin. Hor lehertuta iristen dire eta alduten bezala. Kolpe batean ari dena bitara eta bar, eta hemen Xabatola izola. Kanporaketan norberaren pisua aintzat hartuta, aurrena bukatu zuen 10 jasoaldirekin 100 kilo eta 400 gramo eman ditu. Zarauztarra da, 28 urte ditu. Xabatek, sasoiko dago, ea zer egiten duen gaur. Bai, gaur lana ematea etorriko zen. Orduan esan zuen, atzeko ilan pixka jarri diet, eta gaur saiatuko. Hori da itxura hori. Xabatek, pentatloian ere izeta 6. estu hartzeko gauza izan zen.
Orain urte eta 4-5 bat hilabete eta aurten berriz ere pentatloia izango delakoan, 2026an sartu baikara, ez dakeu, Xabatarako arituko den, bestera batera, Arria bezarkatu, mugimenduak azkar xamar, aurreneko jasoaldi. Izetaren eskolako hauen. Hori, lasaitasun eskatzea Jose Ramonek ez. Bola jarduteko, seguru sartu jasoaldi guztik. Gorputza egarreten golpe txiki bat eta gora. Ez da, erratxe izaten lasaitasuna hartzia, kasu hauetan, bakizuz, noa iritsi berdezun, 13 horta semateta gehiago harrimatu, txapeletik gertu ibiliko zehala, sailkapenen lan bat intzunda eta lasai, gatu zen bukeran ez gendun ikusi asko iztutu zunik, hori belantxun bat intzunda. Gaur bat demorak esatenan arabera, geixi egiteko gauza da. Bost, minutu eta bostean. Hori, presaka jardun gara. Arrei denbora eman, gorputze ondo peatzeko, eta arrei egin batea jaso. Eta azkar, Bai, azkar dabil bai, 6. Golpeka jarduteko, azkar. Eta minutu eta erdirako, 7. Oraintxe minutu erdi pasatxoan. 7 ere bai. Orain hasiko dira hemen kontuak. Azken minutura inguratuta, 8. Oso ondo. Minutu eta 10. Eskuz harta jendeak. Bai. Bederatzi. Minutu bat, Xabat. Azken minutu beratzen zain. Bederatzi jaso da. Noraino, Xabat? Noraino? Bai, segidan. Hau 10. 10garrena dau. Eta erne, beste 3rekin. Eta denboraz 3 horiek baditu, beste 3rekin urraren aurretik izango bailitzateke Xabat, baina orain hastiko baitira hemen komeriak. 11 eta minutu erdi. Ara. Sartzeko, Jose Ramonek. Txapela dago jokoan. Ea, Xabat, animo, hori deketa. Arria bezarkatu eskuak azpira, kolpe bat. Beran da. Bera. Berdindu du buruarekin baietz 12. 10 segundo. Txapela jokoan hemen. 8, 7, 6, 5, ezin. Arria lurrera lertu eginda, baina zesaio egin duen Xabate. Oso polita, bai. 12 jasoaldi eta orain bai jendea berotu da. Azken arte segidu, oso ondo Xabat. Hau da, estutzea hau. Bai. Bikaina izan da, ne? Xabat, zorionak izkilarriz, azte lana. Bai, egia esan. Gutxi segiteko asun nuen, baina nik alde ikusita da. Ritmoa behar garri eta harri segini. Az estutu eman diozun zure buruari. Bai, egia esan. Asko, buelta barremate hon da. Gertu izan duzu txapela. Bai, posik alan, urran atzetik. Beti guztua, zuten marka handia dala eta haber postora jauste hon. Azken jasoaldi horretan, bai ez buruak zertzioen. Buruak aso gutxi mertzeo, gorputzak gaintzu eta ikusia, ze pasan gorputzaken. Hanka esiskoen ditu doain eta adarba. Zorionak, Xabat, zorionak. Zer asko bai. Laktikoa belarri zulotetik irteten ari zaio honetan Xabat Olaizolari. Oso lan ona egin du. Aparta Xabatek. Oraingoz bigarren, urrak baino bat gutxiago. Urrengo arrei jasotzailea, 5garrena, Oriotarra, Aimar Galarraga, kanporaketan 9 egin zituen. 51 urte ditu. Laguntzen izango ditu. Gaurko veteranoena, hilabete batzu zaharragoa Jokin baino. Kanporaketa egin zuenetik, gero Gipuzkoako harri handien Gipuzkoako txapelketan min hartu zuen. Gero Euskadikoan ez zuen parte hartu, baina osatu da eta entrenamentu gogor batzuk eginda etorria da plazara. Aimar Galarraga. Ane.
Udaberrian laugarren herri izango dugu, eta aurreko hiruretan txapela jantzi duen bakarra, bera da. Berak beti esaten duen moduan, harri berezia da berarentzat, zerbait badu, motibatzen duena eta gainera saio bikainak egin izan ditu gurean, ea aurten ere alakorik lortzerik duen, eta langa ondo goian jarria du dagoeneko. Bai, aurren horrekin, jasoaldi hortan denboa gehiago pasau, ba hori, pixkate ikasteko, eskun nun, jarri, nola peatu gorputzea. Hori, lehen ezailtasun pixkate eman dio, rateatzeko garain, eta azkar hartzeion. Gero goiko lan horretan indarrez eta... Oso mende, bai. Bada. Baina segundoak, hor behan... Bai, bera galditu, bai. Harri ateratzerakoan, harri da galtzen. Udaberriko harri aipatuta, bai kanporaketan eta bai finalean. Paulo Azpiazurekin bikotea osatu zuen Aimarrek, eta iruditzen zait gaur baino gusturago aritu zela. Hanbinak ziren, baina eutxi bakarrik ez, estu hartu zuen Paulo bera ere. Bai, azken motivazio hori hartu zuen, ze bakizu jendeak Azpiazuk bakizelan iteitun, eta orduan zurire bai presio hori gain jartzea izue. Eta denbora gutxiago errekuperatzeko, Paulo oso azkar ibiltzen duelako harria. Horregatik, baina, bueno, ikalbaek nike bai, hori pentsauta, askotan harri legune, entrenamentu bat prestatzen nahi bali maia, bieko, hiruek alkar hartzeue, hori, errexio itealako prestaketa hori, atxeden aldanik eta zuzenenak eramateko, eta nik uste, txandalibreleko lan horietan Aimar oso ondo moldatzeala, eta gustoko itula, bakanak aitzia baino. Igual, bai. Bost jasoaldi. Udaberrian harri irabazi nahi duenak, badakiz ere egin behar duen. Aimarrak nintaldia. Hori bat, eta bestea, launak entrenatu beharko dutela. Bai, hori da, dena, hori. Denak batera entrenamenduak egitea komeni. Pareko lan bat lortzeko bidea izango litzake. Biek zelan iteuen, aurreko urteetako referentzik hartzia badaulako, baina laukote horrez zelan iteuen, Gozakaiz dabil. Bai, ez etzian. Gozakaiz dabil. Asiratik ikusi dugu, aurrenengo biharritan beran ze hartu ezin ikan, erosotasuna bilatu ezin ikan, gero behin hankatateatzen oso mendeko lana dukata oso ondo, baina ikuste dugu petxuz ez da bete, eta ez du lortu bere lan honen nahitia. Ez da lortzen gintzat. Ez da kanporaketako bederatzikora iritsiko. Ea 8. Atera du harria, eskua bera, kolpe bat, beste bat, harria berdin du, eta 8rekin bale, Aimar Galarragan, Jon Marijuane baino bat gutxiago. 3 harri jasotzaile falta zaizkigu, urrengoa Imanol Rollo, Lartain, aurretik Aimar Anerekin. Aimar, harri kutxuna duzu, Udaberrian bikain altxatzen duzu, baina gaur gozakaitz xamar ikusi zaitugu. Bai, hasieratik gaur eskutak dit nabil, oso leunak senditzen jut, eta ateatzak onda berotzak hone eskukin nabil, disgustoa. Kanporaketan baino bat gutxiago? Bai, nik egitezen kanporaketan nahiko txukun ninun, eta intentzioa nun berdintzia, baina 3 aste geldik egon naiz Gipuzkoako barri honditan lesionauta eta pasara eman dit. Pixkanaka errekuperatu, eskerrik asko Aimar. Eskerrik asko. Udaberrianan izango da, eta taldeak osatuko ditugu, ea norekin tokatzen zaion. Baina egunetik egunera aldea izaten da, eta esan dugu, minarruta ibilia dela, entrenamentu gogor batzuk bai, baina ez behar adina. Eta Imanol Rollo antzera, baina denbora gehiagoan geldirik egon da. Hala ere, duela uste dut harri handien Euskal Herriko txapelketan topo egin genuenean, eta bere saioa falta zen, Mailabiko kanporaketa falta zela, zer modu zen galdetu, eta ondo lan ona egiteko itxaropena bazuen, eta hala egin zuen 9 jasoaldi, Mailabiko kanporaketan Imanol Rollo, zarauztarrak. Bai, belauna erkin ibiliak erra, baina, bueno, gimnasio aldetikane lan pixka sartzia lortu du, eta kiloa galduta. Bai. 12-13 kilo bota dituela uste dut. Bai, azkenen
harri txikitako badaki haunditan, ze gertatu lehik joan berriz, belaun horrekin kezkatan ibili baino, erabaki ja uste hartu dula, pixkate harri txikita gerturatzia, eta erabaki zuzena ez, fizikoki arazokin bali madabil, gorputza gutxio kastigatuko, eta errexo ingoitu entrenamentu, rekuperazioa errexo izango lako. Ostolazaren eskolakoa, erraz aurreneko harria jartzen Jon Unanue, eta Arroyo udaberriko, lehengo udaberriko harrierrin, ikusi genuen, finalean, ezinian, eta azkenean lertu egintzen mutila. Lertu. Halako saio egin zuten, izan ere Aimar Galarraga eta Paulo Azpiazuk. Eta urrarekin zen, ezta? Bai, urrarekin. Urrarekin. Azkeneko 40 segunduetan edo. Ustu egin zenera bat Imanol, gaur oso ondo ari da. 3 jasoaldi, 50 segundoan Imanolek. 102 kilo eta 800 gramo. Bederatzirekin Jon Mari Juanen aurretik izango litzateke. Ez esatu, baina kanpotik behiratuta behintzat jasoaldi oso txukunatia eta errez ikuste zaio hori. Beaz sentitzen ez dakigu. Hankak bildu, harri bat, esku bat bera, gero biak, kolpea, erraz, eta 5. Minutu terdi. Baita prestaketa ezberdina da, harri haundekin jardun, txikita jardun, eta ja, hauspo pixka laundu bali mau bere gimnaz joko entrenamentukin, baina aldian antzeman gau, bai sailkapenetik honea eta bai hemendik aurrea. Eta ikuste zaio, arnaza pixka moitu zaio, baina hemendik oso dago, eta azkeneko minitun lana sartuko gu. Oraintxe azkeneko minutua. 7. Ez eta ez buruarekin. Hasieratik gai da, ez etzian. Gozakaiz dabiltza. Bai. Ondoen orain arte behar bada, Xabat. Bai, bestetan ez saioa luze, motxotxo izan da, gaur aurretik neskake, ez tekit, 8 zialako zergaitikan, igual luze xamarrintzaie. Azkenen nahi ez dezulare tentzio hori horre batea, eta... 8, harri batetik bestera, nola andatu den. Zea alegin egin behar izan duen orain Imanolek. Asko behartu jasoaldi horrek. Beste bat behar du, Jon Mari Juan gainditzeko. Baskulan kilo gutxiago eman baitu Imanolek. Harria oso behan geratu zaio, denborarik gabe geratuko da. Ez du denborarik izango, harria bera, Imanolek 8 jasoaldi. Imanol regulartain. Aurrenian hasia, presko, baina azkeneako bera etorria. Ibilian, Jon Mari Juanek 2 atzetik utzi ditu. Bai. Imanol Roiok gaur jo egin dut eta orain utzi pixkat. Esan berri digu, beraz, arnaz berritzen utziko diogu mutilari. Badoak iztu. Azkar emango jo buelta. Imanol, azer nolako lana egin behar izan duzun, ze esfortzua? Bai, gaur numerok sualtua zian, guken nahi genuen, puerta zigea eta ez teu lortu, nebona ondo. Hasieratik ezkor ikusi zaitugu. Eske gaur enean ondo. Nik antzematen berotzen gorputza, baina bueno, finala da eta zion beste aukeri. Eskerrik asko, errekuperatu. Zuei. Hori bestea, gaur enegoen ondo. Berotzen antzema diot, neure buruari, hori zenbatetan gertatzen zaizuen, ez da, kirolariei ez. Ustez ondo etorri, berotzen hasi eta ara, gaur egun okerra. Zeitu nuen, zenbatezu, puntu hori, ja, jinasi bizka diten aztezian ego, gaurrena. Baina egun horietan ez lan hain berda, eta txapelketa bezala markatan, egun txarra tokatzean ene, alegin egin berri izatea, eta batzutan ondo gertatzea, eta bestetan, ez. Jokin Aizmendi orain, 126 kilo, Zarauztarra 51 urte, eta honek ere, urraren antzera, oso erraz ibiltzen du harri hau. Harri handien txapelketan, duela 15 bat egun erakutsi zuen.
Ez bere honenean, baina sasoi on xamarrean joan zela eta Gari Garmendia ez du hartu zuen. Gaur 3 minutuko lana du, han 4 harri izaten dira, gaur harri bakarra 3 minutu eta berezat harri egokia. Bai, eta lan esplosibo hauek oso egokitortzen eskilon lana dira, ez? Lan bizit jaiteu, beak ebaki lan luzetako ja beak ere gorputzak ez dakala, ez? Preskura hori urrak eta beste gazteetaken preskura hori ez dakala, baina saiatuan aleginean baki gaur bai lan polit bat iteko gautzi izango dela. Eta poliki hasi da. Poliki ondo alegia. Bai, hori izan nahi du. Mugimenduak hor, behin harria besarkatuta azkar egiten ditu. Bai, hauek azkenen behian eukitze hauek eska pixkat ateatzeko gara hor pazientzi pixkat hartu, beran ondo asentatu eta behin hanka gainen dakenen, hortik gora velozidadia. Beran galtzeuen segundu erdi hori, gora rekuperatzeuelako. Lehenengo minuturako 4. Jose Ramon Albo handu, baina hala ere berak atzera begiratu. Atzeko eskuinaldean duzuen markagailu handi horri. 5. Sartu berriz ere. Oso txukun. 6 minutu terdian. Arbukera arte lortzeun lan honi eustia. Peñateleriak 11, Xabatek 12. Xabaten aurretik izatekotan 13 behar ditu. Urrari irabaztekotan 14. Lanzailak izango dira horiek. Orain lehenago sartu da. Zortzi. Bai, eta minutu baten faltan ikustea pixkat aurre ez etzian hasi zaigu. Inez, Josuak esate jonen sartu, azkar sartzea. Bero uroi baino kase goi egite honek Josuai. Eltzei honen oso fresko jasotze du baina. Bederatzi. Normala da, sentsazioare betekan sentsazio hori oso desagradable izatea eta azken segundoak dira Idoia eta orain 8. harri jasotzailea Gorka Etxeberria izango da. Han beste lanketa bat. Eginkizun batean ikusiko zaitugu, ikusi eta entzun, zeure hitzak entzungo ditugu eta ondo bidea. 10. Beñatekin berdintzeko, baina atzetik izango litzateke 11. ezberdintzen baldin badu. Kanporak eta baino bat gehiago honen bestez. 11 jasoaldi. Jokin Eizmendik. Lantxukuna. Beraz, urra aurrena. Xabat Olaizola 2. Beñatelleri 3. Jokin Eizmendi 4. Eta azken harri jasotzailea Gorka Etxeberria, Hortzaikako Oriotarra 30 urte ditu. Aurrera Jokinekin. Jokin hori pasara hartu duzuna. Bai, ez. Zaila guea, baina gehiago etzeon. Kristo nivela ikusia gaur da. Bakizu beina etxona erretea eta lanak izatetxo eta, baina bueno, lan politin. Etxetik, ze asmo ekarri duzu burua? Hoxe, alnuna ontatzea. Eta peten azkenen, bakizu, fetxa txarraia, turroiak eta egiztu mehor egiten da, baina alde honein dugu. Plazan ala ere, gainontzekoak ikusita, norbere burua estutzea normala izaten da, ezta? Zerbait gehiago eskatzen diogu gure buruari. Bai ez, nahi ginen gehixo beste bat, baina imposiblia zuen, zin ginen. Zorionak Jokin. Eskerrizko. Hane, humoreri galdu gabe. Bai. Da Jokin, beti umoretxo eritzen da, irribarrea hoan duela, eta etortzerako arnasik ezintzuen hartu, baina parrez etorria. Orain ikusiko dugu, Anaia Arreben proba polita. Ez dakit joanan, nor egongo den urduriago, Idoia kanpotik edo Gorka barrutik. Gorka Etxeberriak, 9 jasoaldi egin zituen kanporaketan. Besteak aldean mutilarina da, baina oso esku onak ditu. Harria erraz ateratzen du lurretik. Eta mutilarinagoa izan da, goiko lanean. Zeberdekan eskatu, Egin behar izaten du alegin handiagoa.
Esperatu, beren eskugondo labainazio. Idoia Etxeberria izketan ari dena. Joseba Ostolazar loioarekin. Prest Gorka Etxeberria. Hartu, pazientzia. Hoide. Hoin, botatzea, eutxiatzean, bota golpia. Vale. Ederki aurrenekoa. Anaia gala eskatuta, Idoia bera harria jartzen. Hoide, que no. Bigarrenez harrira. Zeuratu, eutxiatzean. Vale. Atea txugun. Hartu pazientzia. Eutxiatzean. Vale. 53 segundoan, 3 jasoaldi Gorka Etxeberriak. Gorka libre, Libre. Txugun. Txugun bat ingo eta. Eutxi gorputzagin atzian, Eutxi atzian gorputzagin. Golpe, oso ondo. Lau. Oso ondo ari da Gorka. Gorka libre. Minutu eta erdira inguratzen, hau bosgarrena. Txugun. Eutxi atzian, oidek. Asenta gorputzea, asenta, Golpe, bop! Vale. Ikusten duzuen, lurretik zeinen erraz ateratzen duen. Bost. Azken minutura inguratzen, une kritikoan. Eutxi atzea. Oidik. 6. Lase, hombre. Azken minutua. Venga. Ez iztu. Eman gorputzei demoa. Eman den barria hor. Gaztatu, etorri atzea. Eutxi horre, eutxi golpiai. Oso ondo. 7. Ea beste 2. Lase. Eskatzeik ena gorputzak. 3 agian gehiagi izango da. Asentatu gorputzea, ondo egizta, Botatzea. Eon. 8. Kanporaketakoa berdintzera, 9. Mari Juani. Denboakin, Gorka. Imanoli eta Imar Galarragari aurre hartzeko. Jarri mantalen ondo. Gorputzakin, Heldu atzea eta botatzea. Txuinatzean. Eono, denboa zioke 7 segundu zedek. Lasai. Vale. 9 jasoaldi Gorka Etxeberriak. Kanporaketakoa berdindu du. Ondo ziok. Gorkak. Eta orotara 5. izango da. Berehala ikusiko dugu sailkapena, baina aurretik Idoia Etxeberriaren iritzia ere bai. Geurekin baita berriro. Nola ikusi duzu? Aurrena Gorka. Bai, aurrera ne. Hemen txedokago Gorka 9 jasoaldi, berdin duzu kanporaketako lana. Ze balorazio egiten duzu, nola sentitu zara? Oso inkomodo ez, ziratik oso urduri nion. Eliminatoriako alrebe zibilet, hobetu izango zalako, baina hasita buka inkomodo inet. Azkena izate horrek eraginik baldu? Bueno, alde batetik bentaja emateu, habildadea baldin bada, baina gero nervioso ere bai. Aurten eskan ikusi mutilanak luzitea, eta bueno, gaur nervioa pasara txarra mendie. Gorka, ze polita den anai arrebak horrelako konplizitatearekin elkarrekin lanean ikustea? Bai ez, hola itu geha beti, eta guztan alaxo hartega, eta urte asko konsegitzeko mongean. Ea laxe den, zorionak. Bale, eskerrik asko. Horein behi doia, barrutik, zer iruditu zaizu, Anaia? Neu nire ala haitu naiz, oso inkomodo ikuste, bandikan revoluzioak nola aldatzeian, hemen eseitaion hor lanian haitu. Harria da oso labaina, neo nire jarri ezin gaitu naiz, bai mantalen bultzatzeko garaien da ikustea, bihatz muturra nola ere zaizkiten. Bai. Oso leuna zeon da, neo nire haitu naiz, ba indarka batian, eta hori Gorka ba ikusten nun ba etxeko lan eta ez, lasai jarduteko, gaur alperri izan presakako lana, 13 hori ezin eskotatzen, beha izan, ezin det, eta bueno, lantxugu nahi dut, oso ondo.
Azkar hasi dira sari banaketarekin, emakumezkoekin hasita, baina aurretik gizonezkoen azken sailkapena ikusiko dugu. Txapeldun Neguko Arrierrin, baina sufrituta Mikel Lopetegi urra 13 jasoaldirekin. Bigarren Xabat Olaizola. Estutu du Xabatek 12rekin konforme azkenean. Eta bigarren Beña Telleri 3. 11rekin. Jokin Neizmendik ere 11 laugarren. Gorka Etxeberria 5. 9rekin. Jon Marijuanek ere 9, baina 6. Imanol Royo Lartain 7. 8rekin. Eta Aimar Galarragak ere 8. beraz. Eta orain bai, sari banaketa. Eta Jon Ander Azpiroz, Aiako alkatea sariak banatzen, banaka-banaka. Goiz ederra Bendibarrek hartu du bere. Sobretxoa, Olai Esnaolak ere bai. Baita Estefania Etxebestek eta Lier Niausak ere. Eta laugarren Ferrolgo Arrilla Soltzaile bikaina. Egungo Euskal Herriko txapelduna. Zirujaua. Laugarren tokia Patrizia. Hirugarren bigarren izateko zorian izan da, baina azkenean 14rekin konformatu behar izan du. Ainitze Zumetarekin berdinduta. Saio aparta egin du ala ere Eider Garzia Duranak. Eta 3. tokian sailkatu da. Ainitze Zumeta saiatu da, Maili Gesalagak aurretik egina zuen marka berdintzen ez, hobetu egin behar zuen, berdinduta atzetik izango baitzen, baina ez da iritsi, 14rekin hau ere. Ainitze Zumeta, 2. tokian. Kirol Herriko finala irabazi berritan. Eta txapeldun, denetan gazteena, 17 urte, Maili Gesalaga, Udaberriko Arrierrin txapeldun izana da, antaldeka, baina bakarkako honetan ere, bai kanporaketan eta bai gaur, maila ikaragarria eman du, enegarren ez idoia, neska gazte honek. Bai, harri jasotzailea haundi baten aurren gaudela espaldi danik esan deu, eta gaur bezalako egunetan demostratu, ez? Beste lan aparta indu, baina Mailina azpimarratzeko izan da, eta zorionak emendikan. Txapela buruan duela erdi-erdian kokatuta. Maili Gesalaga, Arrierriko txapelarekin. Eta hor, argazki polita. finalerako sailkatu diren 8ak. Gehitu hauei beste 8, 16 horiek izango ditugu Udaberriko Arrierrin. 4 talde, orain taldeak eta osatzen izango ditugu lanak. Kombinazioak eta egoki egin behar dira, baina gauza bat argitu dugu. Ikusi dugu Arri Baldarrarekin moldatzen direla. Batzuk hobeto, baina okerren moldatzen dena ere, moldatzen da. Moldatzen da, ez bakarra egiteko, 5-6 jasoaldi egiteko bai. Txapela buruan dela gure txapelduna Maili, zorionak. Eskerrik asko. 16 jasoaldi eman dituzu, sekulako erakustaldia. Bai, egia esan oso guztua enun espero. Enekin jani zema jasoaldi joan, baina bueno, egia esan espero enun numero bat indet eta oso guztua. Maili Gesalagak non du langa? Bueno, nik uste eta baina gehien enekala jasutzik eta horrekin nik uste txajutia postasuna emateula. Gehiago ezin nun da txapelakin etxea. Urteko lehen txapela, Maili, zenbat gehiago jasoko dituzu aurten? Bueno, bintzat bat jasotakat, así que ja, gaina txapelenetzat berezia, ze banekin borrokatu inberko nula txapela, baino borrokatuta ondo atea zait eta oso guztua zita urtia. Zorionak, urtea oparo izan dedila. Eskerrik asko. Ederki geratzen zaio txapela Maili Gesalagari. Bai. Eta berehala izango dugu mutilen sari banaketa, 8. hasita. Eta 8. Aimar Galarraga izan da. Eta Aimar Galarragak esan digu, Arriak irrist egiten ziola, eta gero, idoia berak, zeuk ere idoia, hori ikusal izan duzu, Anaiaren gana joan zarenen Arria jartzera, eta ala xo, eskua, erakutsi duzu, Behatz mutura dena. Erreta bezala. Han indik, kabeldu ertzen nio, normalen sujetu dutan normalen nahiko izatea, baina ez gaur heldu emertitzaion, eta botalekuan etxeko botaleguk izan, o kanpoko botaleguk izan aldia izatea, eta gaur neon nire traketza haitu naiz, denez komodo bat jo.
Bero handia denean, esate baterako igeldogoko harriak bera izerdia hartu egiten du, eta hor ere komeriak izaten dira. Bila, txarrak, bai. Biak gertatzen dira txarrak. 8. Aimar Galarraga, Oriotarra, 7. Hau ere Gozakaitz. Baina berotzerako antzeman dio bere buruari Imanol Royo Lartainek. Gaur ez zuela egunik onena izango, eta ez da kanporaketako markara iritsi. 8 jasoaldi egin dituzte. Aimarrek eta Imanolek. Oso ondo jo Mari Juan, kanporaketako marka hobetuta. 10. Pena. Pena, bai. Hortxe izan baitu. Bai, ondo borrokatutako lan bat indu, eta bukera horrekin pixkat gaziko zogeatu gotzan, baina harri-herriko aukera horre izango, harria ezagututa beste lan bat iteko, eta esperientzia behantzako. Hemen duzu Anaia. Bai. Gorka Etxeberria, 5. Bederatzi jasoaldirekin. Bai, azkenen kanporaketan bere beharatzi jasoaldiko lan horrekin oso guztu egatu ginen, eta hortik mutil txikila izaki, beste jasoaldin bat beste igualateako zan, Joseba esan egin dio, 10 eta ez, behatzi, dialdiz izan dio, behatzi, eta zan dio nik, gorputzek eskatzeikena hor, azkenen kirolariak ez baino heldu nahi, 8 parte hartzaileen artean 100 kilotik, beherako bakarra, Gorka Etxeberria, 98rekin. Hemen Joki Neizmendi. 4. Xarra, pelak esan dudan bezala. Zurroiak eta gainerakoak aipatu ditu eta... 3. Podiumean beraz. Beña Telleria. Kanporaketakoa ondo hobetuta, bilasoaldi gehiago egin baititu. Lasarte horiako 30 urteko arre jasotzaile Bonaparta. Bai, eta bueno, behintzat jakin, baskula ez dula erabaki, sailkapeneko postu hori, beretzako, gutzako berdintxu zan, baina beretzako, beste lasaitasun bat. Beste lago, hori buruan eraman goztuen. Hankasartze hori bueltaka. Axaba, egon barkatu. Bigarrenaren eman dio. Eta berak ez bueltatu nahi. Bigarren Xabat Olaizola, baina ze ikuskizuna eman duen eta une batean plaza bera ere piztu du Xabatek. Ikusten bai genuen tanok. 13. Hortxe zuela, heldu ere egin dio harriari 13. Xabatek. Baina aituta zegoen 10 jasoaldirekin, kanporaketakoa hobetuta honek ere, jasoaldi gehiago egin baititu. 13 jasoaldi manda. Bigarren. Lopetegi hurra. Xabat Olaizola. Eta txapeldun, urtea txapelarekin bukatu zuen, Kirolerriko banakakoa irabazita, eta txapelarekin hasi du 2026a. Mikel Lopetegi, urrak, 28 urteko zarauztarrak. Eta irabazteko dagoena. Bai. Ezkondutako urtia oparua, ala esate eta ondo joa Mikelen urtia. Emanaldiaren hasieran aipatu dugu Paulo Azpiazurena, ez da, harria uste erabaki duela, eta pena zegoen urra bera ere. Azken 4 urte hauetan bera estuen hartu duen harri jasotzailea urra izan delako, eta batek esango du, bai, baina kontrariori gogorrena joan zaio, bai, baina motibagarria ere, bai, baita hori norberaren zat. Bai, harrira sartzeko, harri eskolara, harritokira joateko ere, alde ederreko gogoa, ez da, alde horretatik. Eta orain dudik gabe, batek bestia eskatzeko, gaur Xabatek istutu joan bezala istutzea, beak eskertuko. Mikel, zorionak ikusteko izan da gaur hemen egin duzun saioa. Bai, eskerrik asko. 13 jasoaldi, 14 gertu, ze aratza txiki hori gelditu altzaizu ala pozik txapelarakin? Bai, arrantza bai, ez de disfruta basko, nik uste lan txarra ez detelain, guztu lortu dut txapela, baina, txapela lortuta, helburua lortuta. Lan txarra ez, azpimarratzeko moduko lana egin duzu? Bai, ondo hasi eta, azkenen numero politiatea. Txapela jantzita bukatu zenuen, txapela jantzita hasi duzu? Bai, horre beti emate poza ez, baina, hola tokatu eta. Hauxe lehenbizikoa urteak gehiago ekarri ditzala? Bai, saioko beha. Zorionak, Mikel. Eskerrik asko. Doala argazkira, Mikel bera ere, hor baitira gaur hemen izan ditugun 16 harri jasotzaileak, argazki dotorea, nork esan duela urte gutxi. Ara. Hemen dana lanian. Ibon bera ere harri txiki hartu da. Hau ere harriari entzeko moduan dago. Argazkia
egin aurretik berak harria jarri. Hortxe, bi harriak, bi harri eskuinekoa eta herri ezkerrekoa, 16 harri jasotzaile esaten ari nintzen. Nork esan duela 4-5 urte argazki hau izan behar genuenik, batez ere hainbeste emakume ikusita, eta jakin da, beste 16 izango ditugula denera 32. Bai, gutxik pentsatuko zuen, ni izango naiz lehenengoa, beti esken nahi ginana, eta bueno, pozen bateu, hauek aukera bakelako, txapelketa desente jokatzeko urtean zehar, eta holako txapelketa baten, honen antarten aitzeko. Hane, negukoak bukatu zaizkigu, orain udaberrikoa prestatzen hasi beharko dugu. Eta negukoa bukatuta udaberrirako gogoa are gehiago areagotu zait. Piztu zait harri jasotzaren arra gaur ere, horrelako saio polita ikusita dena eman dute, harri jasotzaiek ez dago gehiago eskatzerik, gozatu dugu eurei begira kanpotik, eurek sufritu duten arren, eta orain udaberrikoaren zain. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko zuei. Eta eskerrik asko zuri ere, Idoia. Udaberrian izango dugu elkarren berri, baina udaberria baino lehen ere izango dira beste plaza batzuk eta elkartuko garelakoan. Oso ondo, eskerrik asko. Ondo izan, Idoia. Erdin. Eskerrik asko zuri ere eskaini duzuen arretagatik. Irudi hauekin bagoaz, Aiako probalekutik, ondo izan.